Norbaitek atea jo zion gau itxian. Hiltzorian zegoen gizon hartaz erregutzeko eskatuz. Nafragoa estatu batu harra zen. Ego Karolinatik abiatutako zamaontzi bateko kapitaina. Kotoiak eta arroza zeramatzan ontziak Baltikoan barrena. Bizkortu zenean, Lundek bere zuhaitzak ikustera eraman zuen gizona. Eta nola zaintzen zituen azaldu zion. Solasaldietako batean, itsas galera gertatu zenean, ondarzan aurkitu zuen kotoiale bat erakutsi zion kapitainari. Eta galdetu zion nola lantzen zen landare ura. Kapitainak kontatu zion Amerikako Estatu Batuetako hegoaldeko lure peletan kotoi plantazio erraldoiak zeudela eta lan nekeza zela ura jasotzea, Afrikatik etorritako esklabo beltzek egiten zutela. Zendatu zelarik kapitainak sorterrirako bidea hartu zuen atzera ere. Elkara gurtu zutenean, kapitainak Lund magistratuari galdetu zion, ea nola ordainduko zion bizia salbatu izana. Beti-beti egongo zela berarekin zorretan. Hegoaldeko esklabo horietako bat ezai gaizki etorriko. Lura hauek denak neuk bakarrik gobernatzeko zaharregia naiz, bota bide zion magistratuak Olgeta Benetan. Kapitainak Iribarre egin zion eta alaxe galdu zen gurdiaren arrastoaren atzetik. Ole Christian Lund magistratuak ahaztua zuen kapitainarekin hitz egin zuena. Goiz batean itsasoan hiru maztako balandro bat ikusi zuelarik.